Ongi etorri euntago gaztelura. Eskerrik asko. Bueno, prestatu etorri zera bintzat. Preparauta, etorri hartzela esan zen, ala etorri nau. Kirolari itxura bintzat baduzu. Itxura bai, bueno. Kirolari aurretik, kirola aurretik eta zebaz kalduzu. Antxe bokailoa. Zerena? Zai denbora gehiagin eukinazu eta soamoa piperrakin. Ah, piperrakin. Tasistak eta berdi bana, Kirola itxiko honina, piperra. Bueno. Esan dizute zinozkoa dela eguraldi honekin Hondarribi lur hartzea. Oi! Zer dago, oi! Xirimiri tonto bat, bestik ez? Klaro, nin bazik ez zeti nahi zuen lur hartu Bilbon. Hemengo den berreun launek diruean usteko. Bueno, alferrik ari zara. Hegaldi hau Bilbora doa, ez duzu beste aukerari. Ala, portzulo! Nien hau pizkean eroiko, zea? Zta? Oiermuek! Kauen dio! Ez, eibarren erori bardia! Eibarren! Ez da oso gorra izango, ez? Gaurko hau. Ba, gaurkoa bai bintzat. Bai? Bai. Proba guztik edien eko gorrak eta gaurkoa bereziki gorra. Bueno, poliki hasiko gara. Kapitainak, etorri! Manko. Honek, kirolari pinta. Bueno, kaixo, Mikel Goñi, sorpresa, etzekik ezer. Etxal, Leon. Egizan? Bueno, kaixo Mikel, jarri bintxe. Bueno, benek etzekile ezer, eta zuk ez zu bazaenekin famatu bat etorri zela, baina zehazkin horrez. Bentxe, erkik galartza. Arnas hartu, Guatxe. Ala pondio zego. Parata salarri joan jandigu. Azkeno parata bendik, bestia. Mira, bentxe etorri, este kapitania. Hau patxean zutorrek. Hau zindik. Hau ere zautun zu, ez? Hau zindik. Hau serio zutorrek. Hau serio. Bueno, hau serio data. Kaixo, Manu. Bueno, bentxe, argitu da sorpresa. Jarri hortxe berondun. Hantxe, atzalde pasan. Erki. Hantxe gatxik. Hau da gure gaurko famatua, eta hauek dira gure kapitainak. Orduan, noski, lehiatu behar duzu. Kriston pinta dauka honek. Bai, ez? Bai. Bueno, proban partatuko duzu noski. Talde batekin. Honekin, honekin. Zuri, Bitako batekin. aukeran norekin egon zinakezu. Aukera izan ezkero. Jode, izorrotzen ari eizia. Ez, utzi berari berriro berez esaten duen. Ez tegit. Bueno, orduan, etzara bustitzen. Etzara bustitzen. Bueno, argitu dizut. Honatu termino lehenago egin dugu lako probatxo bat. Bai. Eta irabazi duen taldea izan du Manuarena. Eta orduan, famatua Manuekin geratuko. Eta orduan zu izango zea, gaur laguntzailea eta laguntza hundeia. Orduan hementxe daukazu kamiseta, hau da, berain koloria beltza, orduan gero lasai herrian jarri kamiseta eta ja guztiok modu berdinak joten. Ados? Sondo. Zer ditzen, Manu Maritxalar, Ondo, Iker ez Alatza, nik izan hau bikote bikaina. serio ikustet, ez tegit aurretik ze pasatzei zuen, hau aserretu indan, ze pasatzei. Noi, binoiz. Bai, Manu Nahi nik ez zait ezer Donostin da topatzetenen asko zumotxu, Bai, abesten taula, Bai, ez? Toloson ikustean, Bai. Beti? Baina serio ikustean. Ni lehian beti serio betanen. Bere lekutik kanpo balima dago. Bai, bueno, ez dakinik. Bueno, humore eso jarriko duzu behintzat. Hortan aditua zea eta espezialista eta zehatuko zara, ezta? Kantatu joan dut, ez? Alegintzen gara behintzat. Batzu beste bine. Disfrutatze dugu behintzat kantatzen.